Egunon, Sator. Hau betekada daukadan oraindik. Ametxetan jaten ibilizara? Ametxetan jaten atzoa faltzen oskailua ustu genuela astu zaizuala. Erran nizun postrearen ondotik 10 gaieta jateak kalte egingo zizula? Aizu, bederatzi jantzen dituen zuk, Bai, baina beti azkenekoak egiten du kalte. Oi, zueneko, zuk ere atzo 10 gaieta faldu zenituen? Ez adarik jo. 10 gaieta jan izan bazten ditu ez zinateke hain nahi biliko. Kontuz esaten duzunarekin. Zergatik zaude hain pipertuta. Zergatik nagoen pipertuta dio honek. Bart, oskailua ustu eta gaieta guztiak irentzi zenituztenez, gaur ez dago ezer gozatzeko. Nien naiz goze ba. Egunon. Zein tokatzen zaio erosketak egitea? Oskailua hotxik dago. Oskailua ustu zutenek egin barko lukete erosketa. Erosketa guk egiteko zain bazaudeneko, ez duzu bere alago salduko? Azazkara jaten, saiatu zaitezke. Nahikoa da. Etxe inguruan baratzea jarriko bagenu. Askoz gutxiagotan egin barko genituzke erosketak. Baratzea jartzen badugu baten bate gaizki pasako du. Baina nork pasatuko du gaizki baratzetik barazkiak. Biltzen? Astok bertan egin beharko dulo. Nik? Zergatik? Txorimaloarena egin eta txoriak usatzeko. Txorimaloaz trufatzea errezena da. Zue, zer egingo dugu Sator jatorrekin? Nahikoa dugu txorimalo bakarrarekin, Gainera, nire edertasuna txoriako isatu ez erakarri egingo lituzke. Aizue, ez duzu ikusten. Sator jatorrekin arazo bat daukagu. Ze arazo! Gure usta ziurtatzeko, Satorrei gerra deklaratu behar diegu. Egia? Lasai, lasai lagunak. Zuek, zaindu baratzea, bildu usta eta jateko ordua denean, deitu niri! Ana!